Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Berdeguneetan heriotza tasa 12% txikiagoa dela errandute zenbait ikerketek. Zergatik bizi gara hirietan? Zergatik erosten ditugu plastikozko loreak? Belaiak eta basoak lehertzen ditugu internetaren zuntzak eta internetaren kableak sartzeko. Eta gero, YouTubeen erreken soinua moduko bideoak bilatzen ditugu gure garunak erlaxatzeko. Gure garunak ez du zementua gustoko. Ez ditu autoen zaratak maite eta ez ditu lerro zuzenak ulertzen. Gure garunak milioika urtez oiana ulertzeko izan dire diseinatuak, baina guk orain hirien erdian txertatu ditugu. Norbaiti harritzen aldio psikologoen kontsultak beteta egotea? Gaurko saioan ingurumen psikologiaz solastuko gara. Pitillasko aintzira, natura erreserba eta nazioarteko garrantziko hezegunea. Uxueko mendiaren magalean, estepa paisaiaren erdian, hezegune bat da nabarmentzekoa. 216 hektaretakoa luze zabaleran, hegaztiz betea. Pitillasko aintzira leku ezin hobea da txori zezen, mirotz, tximuts, antzara, kuartza eta beste hegazti batzuentzat. Toki ederra baita babestu eta elikatzeko, bai uretan, bai lezkadian, bai inguruetan. Bueno, eta gaurkoan gai apasionante batetaz solasteko, etorri gara honet Donostiara, Ibaetara, gaude Olaian Larruzkain eta Saioa Teietxarekin, egunon. Egunon. Haiekin ingurumen psikologia solastuko gara, haiek EHUko ingurumen psikologiako irakasleak dira. Eta bueno, nonbaitetik hasteko, Saioa, galdera zuzen bai. Paisaiak gu gaixotzerik du? Bai, guk kontuan hartu dezakegu naturak osasuna indar dezakela. Orduan, paisaiak badu zer esana. Orduan, konfinamendu egoeran adibidez konturatu ginen gure bizilekuak zituzten beharrak. Edo zer faltan genuen gure bizitokian. Eta guzti honek erlazioa dauka gure ongizate emozionalarekin. Orduan, behar horiek ikusiz gero, egokia izango litzateke guk ere espazio berriztagarriak eraikitzea, izatea, gertu izatea edo guk erabakitzea zein izango den bakoitzaren espazio berriztagarri bat. Eta ikerketak diote espazio hauek onurak ekartzen dituztela. Eta beharrezkoa ditugula. Bai? Eta orduan ere lan munduan ere espazioa egoki banatu beharko genuke. Kontuan izan beharko genituzke espazioaren erabilerak eta baliabideak. Eta Olaia, paisaiak gaixotzen badigu, erraten alda paisaia batzuk, ez dakit, guretzat ederragoak direla eta bertze batzuk ez dakit, natura maite dugu berez, erran dezakegu klorofilikoak garela, nonbait? Bai, ematen du baietz, eta horrela erakusten digute bai ikerlariek eta baita ere ikasleekin egiten ditugu praktikek, ezta? Zientzilariek erakutsi digute bai aspektu evolutiboengatik eta nahiago ditugula bai paisaia klorofilikoak eta baita ere ura daukatenak. Horiek dira orokorrean gogokoen ditugunak, lehenesten ditugunak. Baita ere ikuspegi panoramikoa eskaintzen digutenak, bai? Eta babesaren zentzua
eskaintzen digutenak, bai, aspektu evolutiboa. Oteizak bezala, ez? Uste dut, oteizak egiten zuten Bai, badauka, ez da, beste ikuspegi hori. Eta gero baita ere, urtero egiten ditugu praktikak, bai, eta esaten digu ikasleei aukeratzeko, bereientzako, berriztagarriak, eta nolabait ongizatea eskaintzen dioten paisaiak elkarbanatzeko, ez da? Eta beti errepikatzen da. Normalean naturakoak dira, hirian baldin bada parkeak dira, eta gehienetan bai berdea eta bai ura agertzen da paisaietan. Eta, adibidez, artean beti egon da harreman handiz paisaia eta, artearekin berekin, emozioekin, Machadok ez, Sorian ikusten zituen bere tristezia guztiak, Letek ere kantu egiten dio neguari. Paisaian ikusten ditugu gure emozioak, paisaiek eraldatzen digute era berean guri emozionalki. Eta orduan, adibidez, hiri bat, horrelako espazio hiperurbano bat, ez dakit, kaltegarria edo desatsegina izaten alda gure garunentzat. Guk sortzen dugu gure bizi lekuarekiko atxikimendu bat. Hau da, sentimendua jorratzen ditugu, emozioak eta bar, eta horrek lotura bat sortzen du, gu eta bizitokiarengan. Orduan gure joera izaten da mantentzea bertan. Naiz eta noski ere kaltetuak izan gaitezke segun eta ze espaziotan, baina ere saiatzen gera gure egoera emozionala lasai mantentzen eta hartun sentimendu bat jorratzen dugu. Eta horrek bertan egoki sentiarazten gaituena. Bai, eta bai paisai hiperurbanoetan egin daitekena da espazio berriztagarriak aurkitu edo jorratu edo eraiki. Ez, Euskal Herria alako toki euritsua izan da, erraten da horrek deprimitzen digula edo alako zara, eta hori mito bat. Ere espazio batzuetan ikusten dugunean eguzki izpi bat horrek ere indartzen gaitu. Orduan, guk gure lurraldea ezagutzen dugu, gure klima ezagutzen dugu, orduan ere jakitzen dugu horrekin aurrera egiten. Eta beste baliabide batzuk batez ere gora aipatzen dugu. Eta aipatu duzue paisaia edo espazio berriztagarriak, adibidez, badago kantu bat kultura profetikarena, eta hor esaldi bat erraten du, eres la cordillera que en la distancia me cura la visión con su elegancia. Ez, aski esaldi polita da. Paisaiek hori, zaintzen aldigute, lagun diezagukete, hobe egoten, mendi batek, bai, noski. Bai, noski, bai. Eta hori gaina ikuspegi askotatik integratu dezakegu bere gaitasun edo posibilitate terapeutikoa erabiltzeko, ezta? Parteatik saiok esan bezala paisaia berriztagarriak ditugu, eta hor garbi dago ikerketek erakusten dute osasun mentalean, emozionalean eta baita ere fisikoan eragin positibo bat daukala, ez? Eta horrelako paisaiak sustatzea, bai, batez ere hirietan, oso komenigarria da gure ongizate aldera, bai? Horretaz gain, badaude terapia espezifikoak, bai, natura, kontuan eukitzen dutenak, ez? Bai, badakizu hori Japonian ezaguna den, ez da, basoetako paisaia hori. Hor, estudioak badaude. Ez hori Shinrin Yoku deitzen da. Bai, deitzen da, hau da, basoetan, hemen deituko genioke, basoan paseatzea, ez da? Bueno, azkenean gure zentzumen guztiak basoarekin, ez, kontaktuan jartzen ditugunean horrek inpakto positiboa dauka, bai, gure osasunaren aspektu guztietan. Eta gero, ikusi dugu baita ere, beste ikerketaren bat, nola ospitalean zaudenean paisaia naturala baldin bada, bai, mendia edo berdea ikusten baduzu, horrek eragin badaukala baita ere, segun eta zenbat egun pasatzen dituzun ospitalean, eta baita ere zenbat analgesiko erabiltzen den. Orduan, natura terapeutikoki aplikatzeko posibilitate nabarmenak daude. Orduan, nik pentsatuanen, musikoterapia baden bezala, naturoterapia enpresa bat sortzea, ez dakit, igual hemen sortzen aldugu? Posibilitate onak izango lituzke, bai bera eta baita ere beste terapia batekin bateratuz edo komplementatuz, bai? Saioa, burua, garuna, altxor bat da, baina altxor nahiko zaurgarria, ez? Claro, nik ez dakit hiriak beretzako espazio egokiegia dire. Zer da zure ustez hiriaren konturik okerrena, ez? Izan daiteke zarata, izan daiteke espazio hiperestimulantea dela, adibidez, bertzegunean entzunen gauza bat, irutu zitzea dela apasionantea dela, gure buruak ez dituela oso ongi ulertzen lerro zuzenak, ez? Eta
iria dago erabat lerro zuzenez betea. Vale. Guzti hori dira ekopatologiak, ez zarata eta guzti hau. Eta hori jorratu beharreko gaia da. Kontuan eduki gure hiriak, vale, badauzkatela bere espazio okerrak edo, hobetu beharko genituzkena, baina gure hiriak nahiko espazio egokiak dira. Bizka bat badauzkagu gure espazio naturalak eta bizka bat berriztagarriak. Aldiz, hemendik kanpoko hiri askoetan, oraindikan guzti hau kaskarra da. Eta orduan, egin beharreko lana edo erronka izango litzateke horietan bizi kalitatea eta gurean ere bizi kalitatea hobetu. Eta guzti honetarako planifikatu beharko genuke edo eraiki beharko genituzke hiri egokiak, hiri antolatuak, espazio ezberdinak izanez hirietan. Ezin ditugu leku urbanoak ezare aldendu edo guztiz nahaztu. Eta horrek erran nahi du, adibidez, urbanizazio erabat artifiziala, seguraski ez da tokia proposena, ez? Behar ditugu berdeguneak, seguraski kalestuak, erran duzu ez, babes guneak behar ditugula, holako pixket, organikoagoak egin hiriak nola baitere. Hori da, hirietan ere, eta hori pixkanaka jorratzen ari den puntu bada, hirietan ere barneratu espazio egokiak, espazioak natura ere isladatzen dena, badagoena. Ez da zergatik oso izan behar, zuti duzun bezala, izan daiteke espazio txiki bat, baina espazio horretan pertsonak gustora senti daitezke eta pixka bat onura bat sentitu. Eta hiriak aipatu ditugu, nik beti pentsatut herriak, gaina ni herritarra naiz, herriak direla espazio onenak gure garunarentzat. Baina ben, entzunion Jose Antonio Corraliza, ingurumen psikologiako ikerlari ezagunari erraten, herriak direla, bertze ez dakit ekotrastornoak erran edo trastornoak, eta horietako bat zela, adibidez, estimulo faltangatik sortzen direla jarrera pixkat obsesiboak. Herriak zer moztu espazio gire gure garunarentzat? Bueno, herriak nire herrikoan ez. Eta nik uste dut laguntzen digula pixkat erritmoa jeisten. Hiriarekin erritmoa jeisten, zentzumenen erritmoa jeisten. Eta nik uste dut hiria badauzkatela beraien abantailak, baina herrietara joateak laguntzen digu pixkat erritmorik jeisten eta beste zentzumen batzuei ere protagonismoa ematen, ez da? Hirietan azkenean azkartasun horretan bizi gara, estimulazio gehiegi horretan bizi gara, eta hor ere ongizatea eta disfrutea jeitsi daiteke, gehiegizko estimulazio horrekin. Herrietan ikusten dut pausatze horrek laguntzen duela bestela fijatuko ez ginatekeen aspektuetan fijatzen. Eta hori kognitiboki oso positiboa da. Arreta berreskuratzea eta baita ere arreta barneraka. Arreta ez bakarrik kanporaka, baita ere barneraka. Orduan, batzutan aspertu gaitezke herrietan, ez da, badaude aspektuiek, baina aspertzea ona da baita ere. Horrek kreatibidadea eta bestelako aspektuei kasu egiteko aukera bataigu baita ere. Eta galdera honi ere erantzuteko izan daiteke aukera politia zerbitzuen asuntoa zeitia. Herrietako zerbitzuen asuntoa, ez? Ea jorratzen diren zerbitzu guztiak, estimulu falta horiek. Eta adibidez, programa xelebre bat badago ETB-en, herri txiki infernu handi, eta hor jorratzen dituzte komunitatearen beharrak eta zer potentziatu dezakegu, zer duen, zer trebetasun duen, eta bere herrian egin dezaken, konpromiso moduan, herri horrek egoki funtzionatu dezan, eta estimulo falta horiek ez izateko, orduan izan daiteke interesgarria hori. Eta hain zuzen ere, bertze gauzetako bat izaten da, ezagite, adibidez nik sentitut beti herrietan aixe erosoago. Hiriak direlako askoz inpertsonalago, ez? Zu hiri batean sartzen zara ostatu batean eta ez duzu aurpegi bat ere ezagutzen. Eta nik pentsatzen dut gure buruak ez daudela sobera eginak horretarako, ez? Aldiz herri batean sartzen zara ostatuan eta ezagutzen duzu eta sentitzen zara etxean, familian. Pentsatzen dut hori ere onuragarria izango dela gure buruarentzat, ez? Lagungarria, babesa izateko, jendearekiko harremana estuagoa izateko, beharrak eta isladatzeko eta guztien artean gauzak aurrera atera izateko. Eta Olaiak aipatu du zentzumenen, herrian bertze zentzumen batzuk ere garatzen ditugula. Ingurumen psikologia solasten garen ez dakit batzutan ez algaren erortzen nolabait ere begiradaren diktadura batean, ez? Beti pentsatzen dugu
begiradak duela garrantzia horretan, baina bertze entzumenekin zer gertatzen da, ez? Adibidez, entzumenarekin. Zarata arazo handi bat izaten da hirietan. Bai, eta ingurumena hitz egiten dugunean askotan, pentsatzen dugu aspektu bisuala, baina zarata ere ingurumenaren parte da. Eta hor, ikusi ezakegu aspektu negatiboa, zarata gure osasunean, zarata gehiegiak edo denbora gehiegian mantentzen denak badaukala negatibo. Izan daiteke bai estres aldetik, izan daiteke errendimendu aldetik, kognitiboki eragin badaukalako, baita ere oldarkorragoak bihurtu gaitezke, agresiboagoak, bai? Eta hor badaude ikerketak bai kognitiboki eta fisikoki zer eragin daukan zaratak. Baina gero badaude baita ere parte positiboak, bai? Naturan gure esperientzia, bai, ingurunekin daukan esperientzia zaratarekin ere bada, eta hor badauzkagu soinuak, naturakoak eta, ez? Oso positiboa direnak ongizate aldera, ez da? Gero eta gehiago daude, ikusten ditugu YouTubeen eta holakoak, edo baita ere ez, paseos virtuales esaten dana, naturan eta, aspektu hori nolabait jasotzeko. Era partzial baten, baina positiboa. Eta gero, ukimenarena baita ere, ez? Nik uste dut gainea pandemiarekin gehien sufritu duen zentzumena izango litzakela, orain, ez? Denok gaude beldurtuta, edo zein ikutzeko, edo zer ikutzeko. Eta ingurumenarekin daukagun harreman fisiko edo ukimen aldeko hori galdu dugu parte handi baten. Eta agian baita ere, horigatik gero eta jende gehiago doa, naturara, mendira, basora, hori berreskuratzeko, bai? Behar bat delako eta gorputzean egote hori garrantzitsua delako. Oso bizimodu mentala daukagu, gehien ukitzen duguna azkenean mobilak eta ordenagailua dira, oso metalikoa edo kristala, oso artifiziala da. Eta nik uste dut ezakio behar dugula baita ere, bai pertsonekin noski, baina baita ere ingurumenekin erlazio fisiako gau bat, ez? Ze ederra, azkenen hiri batean superfiziak dire lauak eta gogorrak normalki, ez? Baina naturan, ez dakit, loiak, badu bertze ukimen bat, ez? Bai, eta oso lotuta dago gure oroitzapenekin baita ere, ez da? Guk dauzkagun memoriak ingurumenekin, ez? Osea, atxikimendu aldetik, pentsatzen badugu ze espazioekin gogatzen garen gure txikitan eta esperientziak ez dira bisuala bakarrik, gogatzen gara gure baserriko atea nolakoa den, edo hondartzan gazteluak egiten genituna areia nolakoa zen, bai? Ukimenaren esperientzia ambientala baita ere, ez? Garrantzitsua da. Ze ona. Eta aipatu duzu Olaia, hain zuzen ere pantaila unitz ukitzen ditugula, olako superfiziak izaten direla hirian gero eta gehiago ukitzen direnak. Agian ez dakit saioa gaia gehiegi bortxatzea den, agian ingurumen psikologiatik urrungoaz, baina ez dakit, pantaila horiek ere nik susmoa dut zerbaitean kalte egiten digutela gure buruan, ez? Ez dut uste sobera sanoa deniko guretzat. Bai, pantailak gure eguneroko bizitzan gure barruan daude. Jakin beharko genituzke nola erabili limiteak eta batez ere intimitatea zaindu ere, norberaren intimitatea. Orduan, noski pandemiak bultzatu du ere telelana. Orduan ere guk jakin behar ditugu mugak eta espazioak ere nola desberdin du. Etxean egon geranean, pantailak etxe guztitik zer geneuzkan, bai guk lan egiteko umeak ikasteko eta beharrezkoa ziren. Orduan espazioak egin behar dira berrantolatu bezala. Eta espazioak ezberdin du, eta hori oso garrantzitsua da. Ze gabiltzaten moguzian pantaila batekin ondoan. Eta jakin behar dugu ere pantailetik kanpo ingurumenaz gozatzen eta disfrutatzen, eta guri aukera eman behar diogu gure eguneroko tasunean beste bizitzeko gauzak ikusi eta sentitu. Ez gatozenean igual autobus batean edo pantailekin egon den moguzian bizik eta ikusi, nondi goazen, zer dagoen, pixka bat disfrutatu egin behar dugu gure ingurunean daukagun, batez ere altxorrarekin. Hain zuzen ere, pantailekin lotutako arazoa da, hiperestimulazioa, ez? Pentsatzen dut. Ezin dugula arreta kendu. Orden, ez dakit, Olaia pentsatzen dut, hori nolabait lotzen aldela iragarkien asuntoarekin, ez? Ni pentsatzen dut hor badela egundoko deskontrola, badugu iragarkien egundoko bombardeoa egunero, eta ez dut uste hori ere gure altxor txiki honentzat sobera onuragarri izanen denik. Bai, esan duzun bezala beti gaude, ez? Iragarki horiek jaso eta jaso, gaina oso denbora txikian informazio asko jasotzen dugu, gainkarga handia dago estimulo eta informazio aldetik.
Eta, bueno, normalean tendentziako gaina pasatzeko anuntzioak, ezta? Hori guk ere ja automatikoki egiten dugu. Nik hor analisi anitzagoa egingo nuke. Batetik, zer saldu nahi duten iragarkietan. Bueno, guk ikasleekin ere ikusten dugu, ezta? Kontsumismo gehiegi hori ere saltzen digute. Bueno, ikuspegi kritiko hori lantzen dugu, ikuspegi ekologiko batetik, ezta? Eta baita ere, parte positiboan lagundu dezaguke marketingak edo iragarkiak ekologikoki jasangarriak diren jokabideak ere sustatzen. Orduan alegintzen gara aspektu positibo horretan nola garatu daiteken jarrera positibo bat naturari begira eta ekologiari begira. Daude baita ere ikerketak nola erabiltzen diren lehen esan ditugun natura edo paisaia preferentziak produktuak saltzeko. Orduan oso era anitzean aztertu ditzakegu iragarkiak ingurumen psikologiatik, bai positiboan da negatiboan. Autoak beti paisaia oianetatik eta... Hori da, badakiteko badaukala horrek gugan, preferentzia bat edo lehenesten ditugula horrelako paisaiak. Perfumen anuntzioak ere izaten dire marabila bat izaten. Hori da. Nola saltzen duzu usain batez, lortzen dute mila eta bat estimulo... Zerbait esnatzen dutelako, gugan baita ere paisai horiek, horrekin batera produktua doa, ezta? Eta, bueno, gai honek ematen du, zuei tokatuta izan bezala, bizi guzti baterako, baina gai ederra da nire ustez, eta ekologian baden gai eder gutxi horietako bat. Zeren ekologismoan beti gaude, bueno, arazoak ateratzen, eta niretzat derrepente, ingurumen psikologiak ateratzen du bertze naturaren alde, natura, hain zuzen, gu sendatzeko baliabide bat ere bai, ez? Eta, bueno, unekin nahietu gara gaurko saioaren bukaerara, baina beti akitu zinetik gauzatxo bat dela, aipatzen alduzuen, gomendatzen alduzuen, liburu bat edo pelikula bat, pixket honetan gehiago sakontzeko. Bai, nik liburua, ditu hemen daukadan hau, psikogeografia gomendatuko nuke. Ez da astuna, bai, gure arloko kontzeptu garrantzitsuenak, baina gero oso gertukoak dira esperientziak, bai, eta saltzen digute nola eragiten duten gugan, gure buruan eta gure bihotzean inguruak, nola eragiten duen. Eta gero filmak edo aipatzekotan Nick Terrence Malikenak esango nituzke, bai? Berak egiten duen paisaiaren eta argazkiaren tratamendua ia fisikoa delako, bai? Sentsazio ematen dizu barruan zaudela, ezta? Berak nik uste dut hori bilatzen duela, bai zarata aldetik, bai ikusmen aldetik eta soinu aldetik, bai? Askotan isiltasuna ere barneatzen duelako plano horietan, bai? Horiek, esango nituzke. Iban Ilitxek erraten zuen isiltasunaren eskubidea. Hori da, bai. Ez da guztientzako, pelikula luzeak dira, egia esan, baina bai, zentzu horiek lantzeko, bai, badauka gaitasuna, bai. Bai, eta beste film bat gertukoagoa duguna izan daiteke dantza dokumental filma, Esnalena, Telmo Esnalena. Bertan ere, bai, irudiak oso inpaktagarria dira, atsegina, musika, kolorea, dantza, eta berez oso interesgarria izan daiteke, eta ere, atsegina ikusteko eta sentitzeko. Sentiarazten duzu zer gertatzen den, zer egiten duten, eta prozesu baten parte izaten zera pelikula horretan. Eta sentitzea, nik uste, eskaxian dagoen zerbait da, gure 21. mende honetan, beraz, zuen gomendioak eskertzen da hundit. Nekin nahietu gara saioaren bukaerara, ingurumen psikologiara sarreratxo bat bertzerik ez dugu egin. Eta, bueno, hementxen dituzue saioa eta olaia, gehiago jakineko duzu, nire eskerra hundit. Zuei, eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.